txuria lehorretik, erne une batetik bestera lanerako prest ditugu denak, eta lanerako agindua emango du epaileak orain. Hasi da Jaun Andreok, Orezko txanda. Oriolen kaletik, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Castro. Gogoratu, bi hautagai nagusi liga irabazteko. Alde batetik Urdaibai 176 punturekin. Eta gero Oriok 164 ditu. Bi hauen artean dago aurtengo liga. Eta gaurkoa eta biharkoa bakarrik falta dira hemen puntuak biltzeko. Errenta, noski errenta, garrantzitsua da demoraldiaren sasoi hontan. Momentuz hasieran lauak indartsu, Urdaibaik segundo bat Orio, Castro eta San Juani. Hemen da Oriotarren tripulazioa. Josean Aizferrok prestatutako kuadrilla. Donostian bigarren jardunaldian denborarik onena lortu eta gero erabat animaturik Oriotarrak ere lehiarako. Eta hauese dira Aizferrok aukeratutako gizonak, demoraldiko titularrak, noski horrelako lehia garrantzitsuari begira. Carrillo, patroilanetan ankekoak Unai Etxeberria eta Josu Indo. Urdaibai segundo bat Orio eta San Juani, bi Castrori. Horrelaxe doa momentuz Orezko txanda. Mikel, kontutxo bat, hemen zalaparta handi xamarra izan da eta Urdaibai azkarrago abiatu otedan. Beraz, epaileek zer diote, baina 3 segundo izango lirateke eta hemen Oriokoa, San Juangoak eta dena mugitu dira. Epaileen artean nik momentuz ez dut mugimendu berezirik antzeman, eta zerbait balego antzemango genuke, bizkor momentuz behintzat ez dirudi hemen mugimenturik denik. Eta hor San Juandarren tripulazioa, Makazak prestaturikoa, Enika Perez patroilanetan, Urdaibaik errentatxoa, hemen errepikapena. Nik uste dut bandera jetxi eta gero hasi direla denak lanean eta garbia izan dela irteera. Eta berriz ere zuzenean, Urdaibaik hori 2, Castro ere 2 segundora, San Juan 3 segundora, horrelaxe ditugu momentuz gauzak, eta Jose Manuel Franciscoren kuadrilla, Morales Gainezka Donostiako banderan garaipen historikoa lortu eta gero, eta hortxe dira zaleen laguntzarekin, Bermeoko gizonak eta Donostian txapeldun izandakoak hortxe dira berriro, tostetan, patroilanetan arego, Ankekoak Toni Montenegro eta Fernando Rua. Hortxe da Urdaibai, Urdaibaik hori 2 segundo, Castrori 3, San Juani 4. Hasiera benetan ona Bermeotarrek, Baserri. Bai, gogorra nik uste dut horri izteran errepikapenan ikusi dugu, epaileak bandera gorri hori bera jetxi, eta nik uste dut lauaetan azkarrena bera atera dela, baino bandera jetxi eta gero. Eta horren ondorioz, pentsatu Kontxako estropadan ondoren, irabazi ondoren, bere etxean, zalego guzian aurrean, nik uste dut erakuste naia horretan Urdaibai oso azkarra atera dela, eta oraingoz oso ondo da bideratzen, 3 segundo hori, Castrori, 5 Pasai Donibaneri, eta hemen dago jokoan liga, oraingoz Urdaibai 2 punto Orion aurretidea, eta puntoak aterako balitu eta horrela amaitu, nik uste dut Liga San Miguel honen historian, bigarren aldia izango litzakela, Liga eta Kontxa irabazten dula talde bat, 2003an Astillero, Jose Manuel Franciscokin egintzun hori, bikoizke eta hori, eta aurten ere hori gertatzeko aukerak Urdaibain eskutik, Castrokoen tripulazioa ikusi duzue, bien bitartean Urdaibai egurrean doa 4 segundo hori 5 Castrori, 6 San Juani, eta Urdaibai oso lan ona egiten indarrean eta dotore. Baina, oraindik estropada dago. Joan, eta etorri egin behar da beti. Bai, eta ziebogak hor daude, ziebogak ere ozer gauz gerta daiteke, eta horiek lan arriskutsu xamarra izaten da hori, naiz eta aurretik jondaba gauz guziak ondo ateratzen die, baina beste guziak erne daude, eta beste 3 arteko borroka horreke, pixka bat aldeatzea lagundu egiten du, Hortxe da, Zulaika, arraun txiki hartuta, Urdaibai ari da jadanik maniobra hori egiten. Bermeoko entzat,
4:40 Pedreñarena, luze bakar batean 10 segundotan hobetu dute. Oriorentzat 5 segundo gehiago, Castro 7, San Juan 8. Egan egiten bermeotarrak eta zaleak ere orain Orrubizian horren berri izan dutenean. Orain maniobra ostean Urdaibaik Oriori 5, Castrori 8, San Juani 10. Estropada handia ari dira egiten Bermeokoak. Hemen horiak dituzue. Segundutxo bat jandi orain Oriok Urdaibairi. 4 segundo. Urdaibaik Oriori 4-5 hortxe dantzan GPS-a. Castro 8, San Juan 9. Eta hain zuzen ere Oskar Noboa da gurekin, San Juango ordezkaria, 4. tokien oraingoz, Castrorekin leian 3. tokirako, horixe da leia, ligako 3. tokirako ere? Bai, hori da gure gaurko estropadan gauza, ematen du liga hori jota Urdaibai jokatu behar dutela, eta bueno, gu hortxe gaudez, eta bueno, momentu aurrera joten gehan pixka. Sekulako denboraldia zeinek esan behartzen hasi zenean, ezta? Hasi zinetenean proiektu berri honekin, hau dena gertatu behartzenek, Kontxarako sailkatu, txanda nagusian demoraldi osoan, nola ligan, ala Kontxako banderan ere? Bai, arrazoia da kasu. Hasi ginean, bueno, ez da kasi ametxetan ere, ez genuen uste hola ateako zanik, baina, bueno, oso pozik gaude, gauzako latea dira, ematen du aberdena ondo dijoan eta 3. bukatzen dugu ligan, eta, bueno, hori klub bezalako klub batentzako, pues, oso postu oso ona da, Kontxare oso ondo atera zaigu, eta, bueno, ematen du ere lurrean genitun, lehorrean genitun beste gauz batzuk ere ematen du aurrea dijoaztela, kluba berrian egoitza eta gauz hori denak, eta egia esateko momentuz dena alde dakagu eta oso pozik gaude. Ena ona beraz, baina badakizu geldirik dagoen errotak ez duela urin mugitzen eta pentsatzu datorren denboraldirako beste lan batzutan ere ibiliko zaretela. Igor Makazak mutilegin hitz egin du, zertan dira jarraitzekotan, kanpotik beste norbait ekartzekotan, edo utzitakoaren bat, nola daude gauzai? Bai, bueno, ez hori izaten dugu, ez, temporada bihar bukatzen da, baina guretzako goain azten dira ez lanak eta gauzak handinak. Bagigu Juan Mari aritu dala hor muitzen eta izketan eta Igorrekin ebai, eta bueno, pentsatzen dugu dena ondo etorriko dala, eta datorren urteako uste eta nahi dugu proiektu behintzat berdina edo biagoa izatia. Suerte! Bale, eskerrik asko! Noboa jaunaren hitzak, Urdaibai badator, Urdaibai hori 6 segundo, Castroi 9, San Juani 12, tartea handia da, baina dendena ez dago oraindik erabakita, ea nola erantzuten duten Oriotarrek, eta hemen dira, Josean Aizberrok estropada aurretik Juan Alegorburu lankideari ezandakoak. Nik uste gaurko estropada dela garrantzitsuena. Gaur puntutxo bat murriztu eskeo aukerak gehiago izan ditugu, baina bueno, gaurko estropada behaiek aurre hartza badigu oso zaila izango da, nik uste gaurko estropada dela dezizibua. Eta biharkoak zozketak erabakiko du? Bai, hori da. Biharkoa, bueno, pixkat sortean gora bera izango da, eta oso gauza gertatu lehike. Baina bueno, egia esan gaur estropada bastante kanpo fidagarria da, txukun ibiltzeka trabeska eta bueno, esperantzakin entorria, estropa txukul poli bat ditu. Ligaren bila, argi dago? Bai, argi dago, hasieratik horra ibili ginen punten, nahikoa eutzi ezinik ebiliga azken alde honetan, baina bueno, nik uste gure helburu tako bat hori dela, liga sekulestu duki, holako aukera ikan irabazteko, 2 estropa falta dira 2 puntura, eta aukera ez dauzkago asko, baina bueno, daudenak aprotxatu nahi ditugu eta sorte pixkat gure alde egiten duna momentan. Aizperroren hitzak, momentuz errenta Bermeotarrentza da, haundia geroz eta haundiagoa, oso ongi ari dira. Franziskoren gizonak, Urdaibai Castrori 7-8, hori orain 9 segundora, San Juan 15, eta hau Bermeotarrentzat oso ongi doa. Aurreti doaz, herriko ikurrina irabazteko bidean eta gainera Castrok aurre hartu dio hori. Orain arteko altxorra 2 puntutua da, gauzak horrela bukatu ezkero, biharko azken estropaderen atarian, 4 baserri. Bai, estropada batian, pentsatu ze puntu moldaketa eta... 4 eta garaipen gehiago, berdinketa apurtu behar izan ezkero, 4 eta garaipen gehiago. Hori da, oraingoz horrela doa, baino Castro tartean sartzea, mesede da etxeko taldeantzat, Urdaibaintzat. Hor da Urdaibai. Errenta hundiarekin lan erditan Pedreñak 9 eta 54 denbora markatu du eta aixa hobetuko dute hori Bermeotarrek. Bizkaia traineruarentzat 9 eta
zazpi. Pedreña baino zazpi azkarrago. Urdaibairentzat bederatzi eta berrogeita zazpi. Castro bederatzira, Orio amaikara. Oraine, San Juan darrak 17 segundora. Egoera ezin hobean ditugu bermeotarrak. 3 aldiz irabazi dute